Gure lana, basikamente izaten dira bi arlo, bat da bulego lana eta bestea da obrako lana. Bulego lanak izaten dira paperak aurrea ateratzea, hau da plana onartu, estudioa begiratu, goizian goiz kotxea hartu eta obrak ikustera joan. Normalian ibilbide bat antolatzen dugu, hau da ez goaz obra batea eta gero beste puntako beste batea, noizi obra ikuskatu, ikusi zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, planak zer betetzen duen eta zerk ez, eta horren arabera arduradunaren hitz egin eta gaizki dauden gauzak konpontzeko. Dago beste arlo bat, beste enpresak, kanpoko beste enpresa sartu behar dian obrak, orduan behar dugu koordinazio bat beraiekin, ikusteko ze interferentzi izan daitezken beraien artean, eta azkeneko arloa izango ditzake, pixkat direzio fakultatibarekin, aparejadorekin, arkitektuarekin, promotorekin bilerak egin, ikusteko obra ze martxari joan, noiz benka bera arazorik duten. Nire lan asko gustatzen zait, oso gustu egiten dut. Nik hau ikasi nunean, ez neukan buruan, ez da inundik inora ere horta dedikatuko nintzenik. Kontaktu zuzena langilearekin, berak ze pentsatzen duen, nola ikusten duen zure lana, nola ikusten duen bere lana, berak arriskuak ikusteko era desberdina daukala adierazten dizu, zuk beste era bat ikusten dituzu. Eta ni jende gazte animatuko nuke horrelako lanak hartzea, oso aberasgarri dira.